Asteburuan, Miguel Soroaren laugarren Ogiberri memoriala ospatu zen Beotibar pilotalekuan, juvenilak, promesak eta elite mailan. Juvenil mailan, Garzia eta Ruizek lortu zuten garaipena aurreko etxea eta azpitarteren aurka, 22 eta 7 emaitzarekin. Etzen partidu berdindua izan, Ruiz Errioxarra bere aurkariaren gainetik agertu zen atzeko kuadroetan. Aurrekaldean berriz, Garziak errematez amaitutako 11 tanto lortu zituen. Promesen arteko lehian, Apaolaza eta Urizar Elizalde eta Iruritari gaiendu zitzaizkien, 22 eta 20ko markagaioarekin. Emozioz beteriko partidua izan zen, naiz eta aurrelariek akats asko egin zituzten. Baina akatsak eginda ere, maila altuko partidua izan zen. Azken partidua elite mailako pilotariek jokatu zuten. Ugalde eta Kastillok Etxaniz eta Lasari gaiendu zitzaizkien 22 eta 13. Seiko berdinketar arte oso partidu berdindua izan zen, Adur Lasa aldageletara joan zen momentura arte. Belauneko zaintiratu bat izango duelakoan, arretaz jokatu zuen eta markagailuko aldea handituz joan zen. Andoni Ugalde izan zen nabarmenena, errematez eginiko 9 tanto eta sake bidezko 4 tanto lortuta.